Luma naiz, 24 urte dauzkat, pedagogia eta lehen hezkuntza ikasi ditut, eta gaur egun haurtxoko baten nago lanen hezitzaile bezala, eta hortaz gain, nere etxen edukia sortzet. Hemen ikusten duzu Elgoibarko plazan. Ni Alex naiz, Alex Etxegibel, Elgoibartarra naiz, 18 urte ditut eta kazetaritza ikasten ari naiz Leioan. Mota askotako edukia sortzet, bai hausnarketak, bai eguneroko kontakizunak. Euskeraz egin dituten bideo biralen artean euskerazko hitz batzuk daude gazteleraz esaten ez dakizkitenak. Lehenengoa da, txostena. Necesito un txosten. Ez que nahi txosten ateratzen zait. Osea, txostena berdin txosten. Ez dakit nola dan gazteleraz. Gehien bat TikTok sare sozialera igotzen ditut edukiak, gehien nabarmentzen dena nere perfilean umorea da, arrebakin egiten dutena normalean. Nere ustez atek zabaltzaizkizu euskeraz iteak. Azken finen Euskal Herrin bizi geanez, nik uste dut algoritmoak hoi ere bai identifikatzeula eta orduan zure inguruko pertsonengana zabaltzeko erresagoa da. Nik nere euskeran hitz egiten dut. Lagun batekin hitz egingo banu bezala, hola hitz egiten dut, egia saiatzen naizela pixkat zaintzen, baina pasa gabe, ez da ez dena nahi antinaturala izan, aukitzen nere esentzia, nere bideotan. Euskal musikaz hitz egite dunen iruditzen zait beti erortzen geala topiko berdinetan. Ez dut euskara batua erabiltzen, ze ez naiz oso trebea euskara batua erabiltzen. Bizkaitarraren normal batzutan sartzen dut, nei euskalkiak asko sartzen zaizkit buruan. Enterau zari, elurra dala? Ni ez, ez doaz ez ikusi 50.000 historia horren kontura. Nere ustez garrantzitsua da euskeraz hitz egitea sare sozialetan, azkenen bere biziraupena nahi badeu, hedatu behar deu espazio guztita eta jende gazteangana ailegatzeko, haurrengana, iruditzen zait metodo egoki bat dala. Nere jarraitzaile guztik euskaldunak dira. Gure partetik jarri behar dugu. Ez dugu inork ingo, guk ez baldin badugu eitzen, ez dut ikusten biharrik beste hizkuntzaren baten edo edukia sortzeko, ze ez daukat ere ez da, helmuga bat bezala edo ez dut nunbaitera iritsi nahi. Pixkanaka gure bidea egiten. Asko babesten gara gure artean. Gazteleraz ere bai eduki asko kontsumitzet, eta egia da batzutan faltan botatzetela euskeraz eduki hori aukitzea, eta horregatik nik sortzet, ikustea gustatuko zitzaiten eduki hori. Gustatuko litzaidake etorkizunean, honekin jarraitzea, euskara sortzen jarraitzea, eta erakustea munduari zer den euskara, nongoa garen gu, eta zer den Euskal Herria. Nik euskararekiko apostu hoi egin detela esan izan dut beti, eta hola jarraitu nahi dut, euskara nire identitatean parte dalako eta nekin daolako beti.